Abian da Meatzaldeko Berbalagun programa. Aurreko urtean, bezala, aurtengo kanpainaren leloa da. Euskara zuzara. Berriro ere, Euskaldunon komunitatea osatzeko bakoitzaren garrantzia azpimarretu nahi dugu. Berezeki, mintza praktika programateko parte hartzaileek, jokatzen duten papera, zeren eta egunero hizkuntzan trebatu, praktikatu eta bizi garen guztion Euskaldunon sarea osatzen dugu. Gainera, horren alde era aktiboan jartzen garenean denok euskara gara. Mintza praktika programetan ez dago ez zahar, ez berri, ez hango, ez hemengo. Hiztun guztiek gustura eta lasai egiten dute euskaraz. Euskaldunon komunitatea indartu eta zabaltzeko. Meatzaldeko Berbalagun programaren 19. edizioa da aurtengoa. Iaz, Meatzaldeko 120 biztanle baino gehiagok parte hartu zuten proiektuan eta denek bikain baloratu zuten. Gainera, adierazi zuten Berbalagunen parte hartzen dutenetik euskara askoz gehiago erabiltzen dutela eta haien euskara maila hobetu dutela. Urrian izena emateko kanpaina martxan jarri genuen eta dagoeneko 75 lagun animatu dira. Izen ematea oraindik zabalik dago eta datozen asteetan talde berriak abian jarriko dira. Gainera, online egiteko aukera ere egongo da. Talde hauetan izena emateko aukera egongo da azaroaren 16 arte. Jendeak zergatik ematen du izena Berbalagunen? Izena ematen dutenek bi helburu nagusi dituzte. Batzuk euskara maila hobetzeko etortzen dira eta beste asko euskaraz lagun berriak egitera datoz. Azken finean, euskaraz bizitzeko aukera gehiagoren bila. Berbalagun programan, helburu biak uztartzen dira, eta edozeinek har dezake parte. Euskaltegietako ikasleek, ikasle hoiek, euskara maila hobetu nahi dutenek, euskaldunek. Berbalagunen taldeetan normalean 4-5 lagun egoten dira. Diru lasaia eta lagun artekoa sortzen denez, hizkuntza ohiturak aldatzea errazagoa da. Gainera, parte hartzaileek eurek erabakitzen dute non eta noiz bilduko diren. Meatzaldean, saretasun baten inguruan biltzen diren sede taldeak sortu ditugu. Adibidez, paseatzeko elkartzen diren taldeak. Ez hori bakarrik, aurten ere gure eskaintzaren barruan irakursale kluba izango dugu. Taldekideek liburu bat aukeratzen dute eta irakurri ondoren komentatzeko elkartzen dira. Horrela, euskal literatura ere babesten dugu. Talde hori irekia da eta interesa daukan edonork parte har dezake. Gainera, noizean behin idazleekin beraiekin komentatzen dira liburuak. Familientzako eskaintza ere badugu, gurasolagun izenekoa. Horren bitartez, guraso euskaldunak eta ikasten ari direnak harremanetan jartzen ditugu eta tailer edota jolasak egiten ditugu. Helburua da hizkuntza ohiturak aldatzea, hau da, familien arteko harreman berri horiek euskaraz izatea. Familientzako eskaintza borobiltzeko ikasturteetan zehar asteburu pasak ere antolatzen ditugu. Taldeez gain, parte hartzaileek saretasuna kontuan hartuta ekintzak antolatzen ditugu. Tailerrak, hitzaldiak, txangoak, lehiaketak, iaz, 33 ekintzak gora egin genituen eta horietan 1000 lagunek baino gehiago hartu zuten parte. Esate baterako gaur bertan, Ortuean, oliba hobeto ezagutzeko eta dastatzeko saioa izango dugu. Hilabete honetan familientzako eskuan tailerrak egongo dira, Abanton eta Muskizen. Abenduan Trapagaranen sabel dantza ikastaroa. Ekintzen artean mintzodromak nabarmendu nahi ditugu. Horiek euskaltegietako ikasleak eta herriko euskaldunak elkartzen dira hainbat gaien inguruan hitz egiteko. Modu aparta eta herriko euskaldunek ezagutzeko. Ekintza horiek guztiak, doakoak eta erabak irekiak dira. Edozeinek har dezake parte. Gainera, hilero euskararen agendan argitaratzen dira. Gogoratu nahi dugu Berbalagun taldeetan parte hartzeak abantaiak ere badauzkala. Adibidez, parte hartzaile guztiek oparia jasoko dituzte eta egiten ditugun zuzketan bitartez sariak ere irabaz ditzakete, besteak beste, poltsak eta uritakoak. Bestalde, irakurzaletasuna ere sustatu nahi dugunez, arpidetza batzuetan deskontuak dituzte, Berria egunkarian eta Aizu aldizkarian. Zer egin behar da Berbalagunen parte hartzeko?
Izen emateko mehataldeko euskaltegi edo udaletako euskara zerbitzuetara hurbildu edo 607-678-075 telefonora deitu edo WhatsAppez mezu bat bidali eta zuekin harremanetan jarriko gara. Informazio gehiagorako praktikatu.eus/blog/mehataldea webgunean.